argazki saio honetara. Hemen ditugu bi protagonistak, bi artista horiek. Alde batetik Antxo Nolaria, bestetik Joseba Larretxe, txalober bat, egin gran, egin gran, egin gran. Biak, komikilari, marrazkilari, ilustratzaile dira, esango diegu altxatzeko. Errotu baina gaitu dutila bat ostatzea, horiek hartzen hasi, eta lehenengo ariketa batekin hasiko gea. Esandakoa, puntua da, temarria. Eta 10 minutu izango ditugu, edo, hori ikusiko da. Ezagutuko zuen, Antxo Nolariaga, zakilixuten aita baino zerbait gehiago da. Bai, zakila gizki eta zakil motxoaren sortzailea ere bada. Joseba izena du, baina Josebizki deitzen dio bere buruari. Arkitektura ikasketak egin zituen, baita nota onarekin gainera. Baina bizitza formalda lasai bat aukeratu beharrean, ba, marrazten jarraitu nahi zuela erabaki zen. Eta hemen entzuten dira, per momentu horretan, nolako goz esaten denean, entzuten ditugu bere gurasoen aretasperena. Esaten dira nolako zerbait, ez da? Bueno, Antxon, Nolariaga, arte ederrak egin zitun, eta bere ibilbidean ba, kolaborazio pila bat egin ditu. Banaitasuna, argia, egin diario asko, Euskaldun egunkaria, berria baino, famatuena da, Jakobak egiten ditu, zeak, agendak hori hola, zartu kortu bat izede, hori zinak erosten ditu gurako. Ez dakiu zeatik, baino, sari pila bat eman dizkinen. Ez dakiu? Euskadi Ilustrazio saria, Ricardo Arregi kazetaritza saria, Argia saria, Antxon Abadia, Tabilenen Lea, eta berriak ere omenaldi dio zakilixutek 40 urte bete zituenean. Ba, Joseba atoki askotan lanean ikusi zaio da, eta kolaborazio pila bat eta lan pila bat egiten ari da, berrian, Gaztezuro, Navarralde, Xabiroi, liburu eta disko azalak, gaztetxo ikastaroak ematen diete, Argian, Eroski, Argian batez ere. Askar izan berko, 2 minutu txiko izizuet, eh? 2 minutu eta txikito joko eta nondon aldatu. Zati bat, tapatu egin horreu eta gelituko da marrazkiaren zatitxo bat agerian. Eta zatitxo horrekin, Antxo etorriko da, bidaliko dugu. Berriro, jesu bat zira eta jarraitik berko du. Eta berri, ingo duna da, marrazkia tapatzeko eta bukeren ikusiko dute zer osatu duten den bilen artean. Gulertzen da, hori ikusita, hobeto gertuko da, eh? Thank you.
nahi duena. Eta berrogei seguntura txilikitua jokoet eta utzi beharko du dago momentuen eta beste jarraitu beharko du toki horretatik. Gaia da zoologiko eroa. Alatu! Relebo, hortik zatu bat, Txanta! Txanta! Hey. Ya está, listo! Eta artista biagoen baita ere indarra eta boteria. Espero dut ondo pasa izana, eskerrik asko bai komiki guneai, bai Usurriko udala horrelako gauza da polit bat usurrein baita ere antolatzea gatik, gaina erritarrak dian konsideratzen ditugu bai. Bi artistekin, eta, bueno, behaientzako zituzten etxan hau dienak.